Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Bueno, bosgarren atala. Bai, Hemengoz, bosgarren ataliz, gaurkoan ni noi oso ondo. Gaurko igandian eria, bueno, Orain, bai. kaosa du izaten, baina noi resakaldetik, ez dakat ez resaka emozionala, ez fizikoa, ikerrek ere ez. gaurkoan buelta. Azkenekotan izan zen, ni negon super ondo, egin gazan nik uste hori zela pixat raroaz dana, eta gaur bueltan berriro Desastre. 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 Hau txabaiakat pixat eta nabatzen da, apurtuta bezala pixat ez, nabaitzen da bai. pixat ez. Bai, Eta bueno, hortxe Bueno. gaiz, borrokan. burrukan. Bai. Jongoga ikusten atalan aurrea junala ikerzela doan. Baina, bueno, gaur komentatzeko neustez importantienetako gauza bat, atraetzo aldetikan, gure asmoa zen mikro batzuk originalak etxia. Bai, egia da, nahi genuen hemen jarri laino moduko bat, edo lako... Hora diferentia RP edo lako zehose, hasi ginen etxen, Bai. enginun, de bai. hecho, grabo ginen bideo batzuk etxen, hemen Bai. dilako izu egula. Egon ginen egiten bai. Demoria pasado hortan, gero ni hon izan pintxatzen. Pintxatzen da pintatzen. Margotzen. Donostiarrentzat. Bai. margotzen. Eta gero... Pintxatzen, Benetan, Bai, eskolako bai, bai, bai. danak berdin, tío, eski beti dako berazo iguala, Bai, ez ez. Bueno, baina margotu nitxun, eta kontero nintzen planeta batzuk emate zeuela. Lagundanak esate zimea, zer da hori? Bueno, Orduan, nire ez zubialde gazia, nik ez eske, ikusi. Osa, hobeto erabaki, izan da erabaki ez, unilaterala. hori ez di joan, eni joan ekartzea. Hori alde batea lagata, guaz gaurko atalakin, diala gauza paranormalak. Wow, Zuzen lotura dakazu Iker gauza paranormalekin. ni gutxi, eta lehen, dakiten negoela frontalki kontran, gauza Kontran. Bai, como ez da reala, ez da zerrez, imposible da, eta pixat mentalia hori nekan. Eta gira azken urteetan nik usteet bai pixat hasi naizela sinisten. Ez daki sinisten, gutxinez bai, bueno, bere lekua uzten, ze nik usteet horrela bai bizitzak mola un poco más, ez? Dena balin bada hain kontrolpean eukitza bezala. Nik kriston loturi eukidet beti. Bai, Osea, txikitzaztik, nik uste, bai izan diala estres puntu handisa eukideten, estres maila handisakin honaien momentutan, gauzak ikusten itxun. Gabaz akordatzen nahi, bentanan, eskuak ta ikusten itxun, sombrak, Bai, hala. sako paranoiatzen itzan, bai, Esan ziren gurasoei? gaizki, bai. Eta? Osea, bueno, ez ginen, ja, igual, Ez? enau. Ja, bueno, erratu, esan dira, errespetzen gintzela, dakatu. Iker. Baina benetan, izan da beti, beti danik eukidet hori loturia, eta gero eta geixo, nire inguruan jende asko hildana eta bar, bai sentitzet dozela hemen, bai sentitzet dozela gauza konkretu batzuk etxeuenak pertsona horrekin loturia sortzia. Ikusi da entzun inoiz, ez? Osa, rollo entre fantasmas. Ikusi bai. Ikusi bai? Plan, rollo, zura mona horrela? Gero kontako izut gauza bat. Vale. Gero gauza potente bat kontatzeko. Perfecto, wow. Bai. Baina, honedanakin jarraitzeko, atalai aurre eman bia iseu, orduan gazen gure ataltxoakin. Drama, Eta kuriosidadiak. Horrela. gaina kuriosiadadiak Diak, ezatezu diak. ez. Bueno, nire Pintxatzen. dramia da bastante preokupauta ditzen gauza bat, Bai, ze gaur maiatzak 10, hemendikan aste batzuk barru, bai. nijoa Indonesia. Bueno, ze polita, supongo. Bai, Bai. Jakarta. Jakarta. Nijoa lagun bat bizitzatzea zebertan duen lanian, Bai. eta nijoa behana bizitzan, eta da oso fuertia, baina oain momentuan Trump, Iranen artian dagoen kriston movida horrekin. Movida, nik zaukek egizan movida. Kriston movida. Bakizu Europai aste oso gitxi gatzezako konbustibliana. Ja, bai, hori... Orduan aber emateitzen konbustibliak juna izateko. Bai, baina... Zezategue konbustible gabe gatzen do. Baina rollo, Europa. igual ez dela gasolina gogo. Ez da egongo, abioiak despegau alizateko nahiko konbustible. Ez que, txupan pila bat. Hori, edo eskali aldaukoie, edo derrepende gauko nahi Madriden, edo gauko nahi bakarrik. Karo, dakat, dohan dakat eskalia. Bai, toki tristea horre. Tristia eta peligrosua. Bai. Aber aiatzen haien. Eta egizten bali maztea bai, altzea, bueltan gatu. Osa, Horrek ez ditzen beste han preokupatzen. bali ma da. Amano jazta. Claro. Zedakat buruan sartuta, bani juala, orduan ja, araiatzen haien bitxartian jazta. Horre jazti preokupatzen. Bai. Baina, bai da, preokupazio bat, nahuala, egunak, zeia,
zortzi bider kantzela buelua. Zuri? Bai, etxeie kantzela buelua eta beste bat jarri. Osa, beste ordu baten, konstantemente. Ni dentistakin bezala, eta azkenean ez zoaz. Eta azkenean ez zoaz. Ez esan hori mesedez. Kontuz, kontuz. Bueno, ikusiko da juten nahien edo, ez? Noiz dakazu, esan dezu? Dakat maiatzak 26 buelua. Pues a ver, movida pixat bilatzen da, ez? Aber baretzen dan, ez dakit. Dino la guerra. Ikusiko da, Bai. ikusiko da. Bai, animo. Eskerrik asko. Nik hitz egin dugula pixat movida paranormalen inguruan, ez? Nik esan dira diez, ni beti izan izela bastante kontrakoa, ez? Esan dizu pixat hater, txikitan pixat guai sentitzen parre egiten unako, ez da? Pixat tontori nahi nintzen, ez? Ordu, pues ikuset, a ber, gauza paranormalak korrelazioa zientziarekin. Bale. Osea, a ber, ere bai hori esplikatu gaiteken. Esplikazio horrek bai nire ez zer esaten, baina da pixate bai, pues ikusteko zientifikoatek zer dioen, zer horren guruan. Eta gatzen du, egon naiz behitzen, eta jartzen du adibidez, izan daitekeela movida bat, daudela soinu batzuk, diala infrasoinu batzuk, 20 Hz baino gutxiagokoak, eta horiek igual guk ez ditugula entzuten, baina gorputzean sentitu ahal ditugula. Orduan, kara, guk uste dugu, esatu zegulako igual, otzikara bat olo que sea, eta berez da izateke soinu hori zu ezuna entzuten. Adibidez. Bai. Gero, bai. Nik hortan ez zinisten. Gero, daudere bai izan du kampo elektromagnetiko asko, ez dakit oso ez cojones. Zer da, niri, bueno, komenta betxo, bat jakin gehortik antzen. Hori da, ni putea. Eta gero, are gustatzen zitago asko, txalutu izan daiteke bai, mo toksikoak egoten dirako etxetan. Etxe zaharretan mazaten dela, daude mo toksiko asko, eta ez duten zara pixa da kolokatu. Eta mo horrek usten omen zaitu pixat, drogauta, basikamente. Eta orduan, azten zea, aluzinazio horiek eukitzen, eta gauzak entzuten, eta ikusten, eta hori da izalako arnasten movida toksiko bat. Eta orduan, gauza, joan egituzte paranormalak komendien etxe askotan, joan dira zientifikoak eta horrela, eta horrela analizatzea etxea, eta ia denetan beti omen dago lan, mo berezi hori, sustantzia hori, egiten duguna jendea pixak kolokatu eta enparra egiten. Eta horreitxio esaten da ikustezula gauzak? Horratik ikutzak ez du. Sustantzia horreitxio? Bai, pixat, nik uste, ez dakit nola den, baina LDS bezala igual, baina kantiade bajuagoan. Haluzinazioak horrek sortzen. Puntu hori ematen dizula, mo toksikoak. Bai, hori diote, ez dakit, hori da zientifikoek dioten horren inguruan. Orduan, esan dugun bezala, infrasoinuekin, moakin eta gauza horiekin, gorputzaik sentitzen ditula gauza asko, eta nola ez dakigun azalpen bat ematen, gure buruak ematen dio azalpen bat modu horretara zu bezala. Errespetagarria dela igual. Nire baino gehiago, baina hori. Eta pixkat hori egon egin egiratzen, lan zientifikoa. Bai, fuertia. Bale. Asik hori bali maizu, rengo atxen ikusten bali maizu, igual deitu behar bazu moa eta kentzea. Ja, igual horrek sustantziak bera huiaia. Kontu zibili. Bale. Bai. Kontu zibili zuek ere zuen etxetan. Hori da, eta garbitu moa. Garbitu. Bale, oain gure kolaboratzaile berri batekin pasauko gea. Gaurkoan, kolaboratzaile, deitu jozu kolaboratzaile, berri badakagu, estrenatzen dugu pertsona bat, eta nik, nola definituko nuke nik tipo hau, da musikoa, igual gehiagia, saxofoia gotzen daki, gara moduz, ez, musikoa, irakaslea, eta guztiaren gainetik nire laguna, gaurkoan gurekin, Joseba Alonso. Zelan, Joseba? Ondo, resakarekin, pixkat jarri nahiz. Resakarekin. Sartu zen paperean. Zantzeneaten honetori bat zari gande honetan, eta, Guztizak, presaka pasa izatea, bai. Eta, sekzio hau prestatzeko lehenengo pausa izan zen, nire webgune bisitatuena dela Euskaltzainiako hiztegia. Hor dago dena eta ondo jarrita. Eta bilatu nun paranormal, hitza. Gertakari ez eta kideko ez mintzatuz, azalpen zientifikorik ez duena. Vale. Lehenengo zatianik, baina, azalpen zientifikorik... Paranormal, ez? Pentsatu nun, egongo da, noski baietz, baina, bai. Paranormal ondo dago, onartuta. Adjektiboa. Eta gero, Euskaltzainian hiztegiak daukan gauza hoberena, eta hiztegi guztiek da, ematen dizuten adibidea. Bai. Ordutik,
herri madarikatua da Otxate, eta gertakari paranormal andana bat jazo da bertan. Zelan polita hori, adibidea jartzea lana, Bai. tío. Imagina zure lana dela horrek. Buah. jartzen. Increíble. Total, azalpenin zientifikorik ez duena, nahiko orokor iruditu zitzaidan, eta pentsatu duen, lotura dauka konspirazioekin. Parain ere sareetan ere askotan entzuten dira, konspirazio ezberdinak eta bar, eta pentsatu dut dinamika txiki bat. Vale. Ale? Guazen ikustera, ea ze puntura arte konfiatzen dugun konspirazio hortan, edo guztiz kontra gauden. Ni oso zalea naiz konspirazioena. Naiz eta ez sinistu goienak Neri pila gusta ezak. oso zalea naiz. Horren salia bai, baina gero ez tezu Bai, sinisten. Hori da, baina uste zaiten entzutea eta ikustea, de plate, que guapo. Ah, mira. Bai. Bado, orduan. Eta hori ikusteko, edo hori erakusteko, Vale. pentsatu dut pixkat ona izan daitekeela atrezo pixkat jartzea. Illuminatien guzti horrelako, jartzen dituzte horrelako txanoak, suposatzen da, onda edo 5G delako, bostetak egiten, onda ezberdinak ez sartzeko zure buruan, eta horrela zu ez kontrolatzeko. Osea, hau horrela eukita, eliteek ez da dituzte kontrolazion. Orduan, esango ditut, konspirazio tipikoak, eta zuek, ados bazaudete konspirazio, hau da, uste badezue saldu digutena egia dela, ez jarri. Bate. Baina uste badezue atzean, gezur puntu bat egon daitekeela jarri. Zalantza bat alimoak agu... Zalantza badakau? Bai. Lehenengo adibidearekin ulertuko da ondo. Ados? Pertsona, ilargia iritsi zen, imaginatu, zuk uste duzu, iritsi zela. Bai. Ez jarri txan. Vale, vale. Uste duzu, horrelako atretzoa zela, ezen mugitzen bandera. Vale, perfecto. Ai, azitzen geha. Bai. Nik uste bai iritsi zela. Nik uste, Noa jaztea ze, ustez bai aia usana. nik uste ere bai, baino ere bai egia da orduztik garen ez dela Juan berriro. Ja. Zegatik kan. Ja, zeba A ver, ambientalisto. Guazen konfiantza izatera. Sinistutzat hartuko dugu. Bai. Txertoetan mikrochipak sartzen dute. Hori, me encanta hori, hori oso bonita. Orduan, uste zu esaltzen dutela? Claro, bai. Neri hori txorra da. Osea, alde hau lertzea, baina benetan ustezue hainbeste interesatzen deula mikrotxipia. Ya te digo, Bale, hau, nahiko gustatzen zait hau, badakizue Walt Disney, Bai. hil beharrean edo, izoztu zela. Kriogenizatu. Bizi dagoela, edo, bueno, Hori. momenturen batean aldea Ez hori aldala. Kontuz? Extra dauka, konspirazio honek, Frozen pelikula atera omen zuten, konspirazio honek esaten duenez, zuk bilatzen zuenean Walt Disney Frozen ateratzeko pelikula, eta ez ateratzeko da. Nik hau. Claro. Hau barruan. Mira, hori nik egin, Urrengoa, Italiaren 11 11 atentatu Bai. da. Ba, konspirazio bat, edo esaten dute, igual, zia izan zela, edo estatu Bai. izan zirela. George Bush, ez? Zuek uste duzue, estatuatuak izan zirela? Bai. Ni uste. Barruan. Bai. Ustezue bai. Barruan. Eta ja azkena, badago konspirazio bat dela, uste da, dagoela horrelako klase dominante bat, eta klase dominante hori dela LGBT kolektiboa, eta konspirazio honek daukan, hoberena claramente da bere izena, dela porno-marxismoa. Orduan. Pornomarxismo. Baina, zetan konsideratzen da hori... Osa, konsideratzen da, bueno, badago, Bai. noski ultraeskuinak eragindako Bai. konspirazio bat da, esaten dutena LGBT kolektiboa dela klase dominantea, eta eragiten dula umeak izatea homosexualak. Orduan, Klase dominante, en plan... Vale. Osa, klase dominantea rollo sozialki, un poco iluminatia bezala, diala... Osea, eurak diala indarra dakendan, fuerte. Ondo, ba, hori, bonita da. horretzen nire quiz txikia. Joa, superondo, bertio. Bai, oso, bakizu urrengo aterako ere bai, ateak ere egiten dituzula hemen beste sekzio bat egiteko. Eta gora pornomasismoa. Eta gora pornomasismoa. Txaro bat. Bueno, garkoan, dakau bi gonbidatu berezi. Bi. Dia zine munduan oso adituak, Bai. zine zuzendaixak, de hecho. Kasetaixak alda izan, bueno, hone bixak doz eonun. Aldez ikusi irratixan, aldez ikusi telebistan, aldez ikusi kamara aurrian, atzian, Musika, bai. musika munduan, DJ bat dakau hemen ere, eta lagunak ere, eta oso pertsona jatorrak. Orduan, hemen daka gurekin, Beñat eta Jone!
Zelan? Ondo. Ondo. Bai. Bai, zuek resakeakin ala? Oso handia. Osa, igandea da, eta neburuan larunbata da, ze parranda ostialea mota genuen. Vale, eta gaurko kiteako, bakizu gure kita, resaka kita, gonbidatuek ekartzeue, zehose igandetan motibatzeko edo, bai, domeka hori lehuntzeko, ze karri zu, Resakagun baten plan perfektua pelikula bat ikustea da. Orduan ekarri dugu, pelikula bat ikusteko beharrezkoa da. Vale, ez dut? Joneren Palomita. karpena. Perfecto. Palomita, beti, ez? Eta nik nire txan bilatu ze karri pelikula baten esan nahi duena, ez? Hori transmititzeko. Forgoen errez hau, Ama, A ver, ezin etzin iztu. hau da, Orozkoko zinematik ateratako poster bat. Eta da pelikula bat ez duzu ikusi, divina. Zuketak izut parez divina. A ver. A ver. Bueno. Ama ezin etzin iztu. Ez dut ikusi pelikula. Nik esan biharrakat ez dakatela ikusitxa. Ikusi biharra do? Biharra ezakitan, itza. Segietxeu, goixan. Ya. Zeo biarte, atalozua! Qué guapo. Guainango izuet, igande testa. Bai. Lelengua, zela dua gaurko igandia, zuena? A ber, nerea nahiko normal, nahiko sin más. Bai, zenik resaka atzaukin nuan, orduan gaur ez da naiz, en plan, indartxu, gimnasiora jun naiz, bazkaldu dut en plan, lasai, eguzki xatera da, euskaz pixan jarra naiz, eta gero natargera. Bueno, oso, Ondo. vale. Bai, Ondo. Pegaketa. Bai. Zu Ni baina. oso beldo. Nahiz dut gatera egorriko du batak hartze, teneiz kaleak gremlin baten moduan, tipo gola eguzkia tapatze, Aia, ba. zeo ze erostea, bulta honez, osan dut, meniz emateak geratu geha, ba, siesta, igual, magia. Bota bet, eta, bai. Baina hola orokorrian, zela izaten dia Beñat eta Jone igandetan. Neri normalen zinera juten naiz, igandetan. Ah, Bai, astero. Ixastero. Bai, domekak izaten dira... Astero. A ber, ez que zurekin naiz juten di bakarriz juten naiz. Hombre, Bueno, igande plan ona. ondo. Zu Beñat? Normalean, igandetan saiatzen bat zaten nire etxotik ateratzen, Zaibi. Ez, oso zen. Plana oso nahi izan behar du, izan daiteke zinema. Edo akaso noiz jungea ere atzerkira Atzerkira, igande batek, bai. baina bestela nahi etxotik aterako. Zein izan behar daula, adibidez, plan perfektua igande bateako. A ber, niri domeke guraldiona beti mendi buelta plan honen bitzezei, baina Donostin bizena izenetik ez gara mendia juten, baina lehen egue barri Biurte. banau. Gondio gabe. Dagoela, amotoko mario, kostea da diba, claro. Eta zuretzat Beñat? Ez que netzat ez dugu igandeko plan bikainik, ze berez, ni igandetan naiz oso 18. Mendeko burges bat, bidetik begira, suspiroka, en plan, gaizki, oza, nahi, igandet Gaizki. nostalgia, dramatismoa da, nekea da, bai. Oan jungo geha gaurko atalakin, diala gauza paranormalak. Zuek zen lotura dakazue gauza paranormalekin ze iker da bisok egon geizketan, Bai. nik bastante lotura dakatela, gero aurreo komentaukela historixon bat, ikerrek zero. Nik ez zait inoizoki horako Ez dakala- bizipenik ez da gertu. Zuek? Enok esango jebia denik, baina lehen uste nuen zela lo paralisia, baina akarrik gertau zait beti lo egitean logela berberean, eta zen lehen ni beste etxo batean bizi nintzen, eta birretan gertatzen zitzaidan, behin esnatzea hoean mugitu ezinik, eta baten ikusten ditun itzal asko lurretik paretera igotzen eta sabaira igotzen. Eta hori gertatzen zitzaidan eta esan non, bueno, lo paralisia. Baina ni horrengoan gertatzen zitzaidanean izan zen esnatu da nengoen, baina mugitu ezinik, eta nengoen paretari begira, eta atzetik norbait sentitzen nuen niri bultzaka, baina oso fuerte. Tipo, ni esnatu nahian egun balitzezala, tipo, oso fuerte bultzaka, eta ni mugitu ezina, eta batean geratu egin zen, eta ja, ni ja askenengoen eta buelta nuen, eta etzegoen nire. Baina hori zalo paralizisa. Balitzek, baina ez, magia pixka. Bai, guztiz. Ez que- Ez da sineste, baina, gero... Naizu, no? Bai. Nik energia, bai, orokorrian. Ez da biz, gure etxean, goen bizigeran itxian, energia asko dau. Eta atzo da... Sei bizitza dela, Sí, claro, bai. bost bizitza, Ez, energia asko daude, ez bai. pertsona asko daude. Ere bai pertsona asko, eta aparte pertsona energia asko ere. Notatzen diala gauza mugitzen diala gure etxean, eta oindala gutxi etorri zen kareako bat etxera, eta zan, eske zuen etxea borobia da. Eta etxea borobia izatean energiak geixo mugitzen dira. Seguro. Etxeak nabaritzen da danean energia asko dagoela, da kuadro bat deitzen dela kohabitar jauzitzen da. Ordan beti, gure etxetik, norbait
ba igual, denboraldi bat jun behar danean, edo pixuki aldaketa bat dauanean, kohabitar kuadro hori lurrera jozten da. Ni Zer, badakat lehen komenta bizutena, kontauko izuet, igual nakan 8 urte dut, nagoa nire lehenguzinan etxian lotan, bere kuartuan. Nintzen behi da atea, eta ni nagoan ikusten atian, emako behat, ieluziakin barrez, niri behi daola. Barrez. Gehaun, tapau nintzen, hasi nintzen, mugitzen taola, eta entzunan zarata bat esna zauan. Eta derrepente bidatzen da, nire lehenguzina esna. Zanion, ikusten zoz? Esan zian, bai. Sí, hombre. Bai. Urtiak pasaudia, nida nire lehenguzinak beti kontatze hau historixia, nik ja ordutik ezin dut atia irikitzein lo, gabaz, itxitzen bien lo, ezin dut irikitza, benetan da trauma bat. Eta, oinala 2-3 urte, nire lehenguzina juntzan amonan etxea, eta zagoala haumen etxean, album batzuk ikusten, derrepente bilatzeu, gure birramona, eta pertsona hori izan gure birramonan iguala. Sí, ja. Iguala. Ja bez, Sinistea erabakitzen dut. Eta zuek zine zuzen daixak zeatela, adibidez, biurrezko pelikula bat etxia oso zaila izan behar da. Gustauko ez daizok egitea. Oia da, berez, disfrutatuko nukeela gehiago ikusten olako generatu pelikulak. Bez dut beste ikusten, ez? Ja, nik ez dakit, jakingo nuki idazten, baina gisa da, idatzi dutela korto bat, fantasia terror generokoa. Osea, daude, eriotzak, odola, krimenak, gauza paranormala, fantasia, pixkatola, korto bat idatzit. Ordan, bueno, nire isai ikustitzuten pelikula danak dramakoak, bia, ordan, izke, inkonstientemente nik drama idazten dut. Baina ikusiko banitxun, beldurrezko eta hola gaixo. Zein da zailagoa, egitea drama edo komedia? Nik uste zaio da komedia. Nik uste baitaz, nik ere baita komedia. Bai. Komedia hor nahi ez, da. Oso Bai, zaila. Oso, baina. Ni adibidez, asko gustatzen dut umorea eta bar, baino geozten zidazten eta da. Amona hil egin da. Osa, da, patari joat drama. Ja. Subjektiboa. Humorea. Bai. Bada, Baina gutxi, eduki sortzaile batek igozuen nire argazki bat sareetara, eta nire entian graziarik egin, eta beak esan zu jaja humorea da. ze bif interesante. Aldizula berari aldio bere grazia egin hori egiteak, baina ze momentuan uste zu erabaki hona dela egoz hori. Osea, HH, LH eta DBH ja bizi izan ditut, jakiteko nork bihurtzen zaitu zuri txiste, eta askotan zu eta dela txiste horren pat. Eta nik esaten baitut horrek ez diala graziarik egiten, eta zure erantzuna bada jaja, Ja. broma da, eta ezer gehiago, ja argi utzi didatzu, cariño, enagoela nire txistan parte hartzen, hau dela zure showa, Bai, eta bai, oso, cariño, baino ni atela nahi banauzu, ordun, no? Pues si somos unas firkas, baino ez zure txistea. Muxu bat mundik, pertsona horri. Bif hau dana eta gero, porque... Ono baina, bifa, bizaren Wow, parte. biaia, nahi bazu ez oain da tartetxua lagatzeu, promo etxeko, nahi zuen aipatzeko. Ba, behitxu, nik lehenengo aldiz nire bizitzen aldotela zehose promozioa, baina nik ez daukagu data zehatzik, egon gara aurten grabatu dugu serie bat, deitzen dela lehen aldiz. Badakigu aurten izango dela, baina hendikan, ez dakigu noiz. Así que, bueno, ni animatzen dut hemen. Atento. Vale, danok adi. Geratu. Bai, geratu izenakin, lehen aldiz, laster, hilabete batzutara, pentsatzen dugu, espero dugu, ba, primeran plataforman ikusgai gotik. Zu bainatzeu ze... Bueno, hau ateratzen denako, eta zinema duztoko baduzue, Daniel Galderarekin podcast bat egingoet, zindaien inguruan, bai, Gato Vale. Basque deituko da. Zela? Gato Basque, Vale. American Pieren parodia egin. Vale. Eta, bai, ataloko itzen pelikula batzen inguruan izango dugu, eta, bai. Plazer bat zeio. Plazero bat, mila esker etortzaren. Benetan. Ba, esan do, honekin atala bukeukeu, eskerrik asko horren zuten zozten da noi, eta bezarka handi bat. Dator ez? arte. Ala, agur. Resaca pasa.